Isabel Pantoja zarituko gara datozen minutuetan eta ez bakarrik amona izan delako bigarren aldiz. Gasteiztarrak aho zabalik daude, Mendizorrotzan emanaldia eskaintzeagatik ez duelako alokairurik ordaindu behar izan. Beste artista batzuek ordea dirutza jarri behar izan dute. Saita ondo iruditzen, beste kolektibo batzuk ere saiatu dira hori hartzen, adibidez Martxoak Iruko kolektiboak ordaindu zituen 2.000 euro inguru, alokatzeagaitik hori dokumental bat emateko, eta... Debalde, eta emakume honek, zetarako etorri behar den Gasteizera, lehenengo, eta gainera zaute dela interes publiko, interes general, edo ez dakit zer, behintzat nire interesa ez da, así que alde egita hemendik eta sekartzeko lako jendea onera. Zenbat gustatzen zaion emakume honi polemikaz polemika ibiltzea. Azkeneko hemen gurean, Gasteizko Mendizorrotza estadio honetan aritzeagatik udalak diru haunitz kobratzen du normalean. Isabel Pantoja hemen izan zen, 5.000 euro ordaintzetik libratu zen, udala dioenez bere kontzertua hiriarentzat interesa handikoa zelakoz, horregatik debalde. Aizue, egitan hainbertzeko interesa du Pantojak? Ez dut uste. Nire aldetik ez behintzat, eta lagunekin hitz egin da uste dut ez. Inolako interesik. Uste ez? Hiriari interesa oso gutxi. Zero. Zero. Pirritx, Porrotx eta Marimototxek joan den azaroan Mendizorrotzan saioa izan zuten, eta 4.824 euro ordaindu behar izan zituzten. Hemen hitzaldi edo konferentzia bat emateagatik ere 2.000 euro kobratzen ditu Gasteizko udalak. Bina Isabel Pantojak ez, honek debalde izan zuen. Bidezkoa da? Ez da bat ere justua. Ez, justua ez. Zaitu iruditzen justua. Edo danak edo inorez. Badaudelako beste artista batzuk horren beste dirurik ez daukatenak, eta hoiek dira etorri behar direnak... Debalde, hori da. Ez kobratzea hemengoei eta kanpokoei, gehiago kobratzea gaina. Azten ari den jendeari, ateak ireki beharko litzaioke. Eta honi, dirutza kobratu. Pantoja etortzearren ordaindu beharko zuen diru pilo bat. Tratu bat badakate denokin egon behar da, ez bakarrik... Pantojakin ere bai. Hori da, dakit segatik tratu berezi bat izan behar duen. Andaluziako abeslaria da Isabel Pantoja, eta unitzek usteko duzue hemen gurean ez duela arrakasta handirik. Usteak erdi ustel. Bilboko Euskalduna jauregian 2 gehiagotan egonda, eta kontzertutako sarrerak ordu gutxitan agortu ditu beti. Ezin ukatu jendeari haunitz gustatzen zaiola. Eta zuri? Zebez. Ez, gainera kanpoko artista bat da. Ez da nire gustokoa, Rollo txarra. zai gustatzen. Kriston espainolaza eta ez dit giro ona ematen. Nia besten ez dut inoiz ikusi, baina hor juiziotan eta... Askotan. Bai, askotan. Movida hori diruarekin, baina... Malaia, kasua. Bai, Pero audientzia nazionalean eta ibili denean, ere erakutsi du apur bat jeta daukala. Estonkara duen pertsona. Zerbait turbio neon dala. Itxura txarra dauka horrela. Dientes, que es lo que les jode, edo alako zerbait ez. Ezaguna da, bai, esaldi hori. Ezagutzen du bezemea, baina... Baina gehiago. Bai, askoz gehiago. Zika mota honi gustoko dutenak esaten dute... Ona dela. Ona zela, baina, bueno... Ez da zure estiloa. Ez, nirea ez. Atrebentziz gauza bat aitortu nahi dizuet. Niri Isabel Pantoja artista lanean agitzon eduritzen zait eta gainera haunitz gustatzen zait. Eta benga, guainarren edo zer gauza niri buruz eta eman egurra. Sara, has zaitezke. Gasteiztik Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.